gai zerrendako bigarren puntuan, batzordeak eskatutako agerraldia gaztetxoen ikusentzunezkoen kontsumari buruzko ikerketa aurkezteko. Horretarako UEMA, Udalerri Euskaldunen mankomunitateko ordezkaria ditugu, batetik Iraitz Lazkano, presidentea, eta bestetik Arikoitz Goikoetxea, teknikaria. Ongi etorri, batzorde honetara, eta nahi duzuenean zuena da hitza. Batzorde burua, legebiltzarkideok, eskerrik asko Udalerri Euskaldunen mankomunitatea legebiltzar honetan hartzeagatik. Gaur egun, UEMA 84 udalerrik osatzen dugu, 275.000 biztanle inguruko lur eremua osatuz. Euskaldun densidade handiko udalerriak dira gureak, eta euskararen ezagutza indizea 170tik gorakoa da. Asko arnasguneak dira, eta euskara indar berritzeko prozesu horretan uste dugu ezinbesteko udalerriak direla edo garela. Besteak beste, gure funtzioetako bat udalerri euskaldunen behatoki funtzioa da. Udalekin, askotarako bestelako eragileekin, elkarlanean egiten dugun lan bada hori. Han justu ere, gaur aurkeztuko dugun hau, elkarlan horren adibide bada. Ikusentzunezkoen kontsumoari buruzko ikerketa sakon eta zabal bat egin baitugu. Hortarako, bidelagun izan ditugu, UEMako udalerretako bai ikastetxeak, baita udalak ere. Eskola eta herri askotan, kezka handia sumatu dugu ikusentzunezkoen kontsumoak gaztetxoen hizkuntza ohituretan duen eraginagatik. Hori bideratzeko lehen pausua da hemen egin dugun hau da, errealitatea aztertzea. Orain, bigarren zeregin etorriko da. Diagnostiko honen argitan, neurriak proposatu eta neurriak hartzea. Berala ikusiko zuenez, diagnostiko hau larria da, gure ustez oso larria. Erdaren oso azpitik dago euskara ikusentzunezkoi dagokionez. Azken urteetako sentsazioak eta kezkak datuetara ekarri nahi izan ditugu lan honekin, eta egoera makurre dela azaleratu da. Gure ustez, arlo erabat estrategikoa da ikusentzunezkoa, eta beraz, hizkuntza politikan ikuspegitik ezinbestekoa da benetako erabaki sendoak hartzea. Kontuan izan, datuok entzutean, txosten hau jasotzen duzunean, udalerri euskaldunei dagokiela datu multzo guzti hau. Nik uste dut hori ere adierazgarria dela. Eta ikerketan emaitza nagusiak aurkezteko, Arikoitz Goikoetxea UEMako teknikariari emango diot. Itza. Tira, egun denoi eta eskerrik asko, agerraldia egiteko aukera emandu guzuelako. Tira, saiatuko naiz, txostenak xehetasunez eta emango dizkizuegu, laburpenarekin batera, nolabait datu nagusiak edo aletzen saiatuko naiz, bai, daukagun tartetxo honetan, eta gero zuen galderetan ere sakonduko dugu, bai. Tira, Iraitzek aipatu den moduan, ikerketa honen abia puntua zein den, bai? Azken denboretan jasotzen ari gara kezka batez ere hezkuntza komunitateetatik sumatzen dutelako ikusentzunezkoen kontsumoa eragiten ari dela modu oso nabarmenean udalerri euskaldunetan ere bai, belaunaldi berrien hizkuntza ohituretan, hizkuntza erabileran eta nahi genuen lehenik eta behintzat aztertu, bai, ze gertatzen ari den udalerri euskaldunetan kezka hori ikusita errealitatean nolakoa den aztertu nahi genuen, bai. Beraz, argazki badau, eta uste dut nabarmendu beharreko dela, une jakin bateko argazkia dela hau. Badakizuenez, azkar eta asko aldatzen ari den errealitate delako ikusentzunezkoena, beraz hau, momentu jakin batean ateratako argazki bada. Metodologiari dagokionez, Iraitzek aipatu du, batez ere ikastetxeen bidez eta udalen bidez bideratu dugu ikerketa hau, eta ikus dezakezuen bezala, lagina oso handia da. 11.600 inkesta daude ikerketa honen oinarrian. Gutxi gora bera, aztergai geneukan populazioaren erdia inkestatu dugu. Aztertu bai ditugu, lehen hezkuntzako 4. mailatik hasi eta batxilergoko 2. mailara arteko UEMako udalerrietako ikasleak gaztetxoak, bai? 10-18 urte bitarteko ikasleen jarduna aztertuko dugu beraz. Gaur hemen ikerketa orokorra aurkeztuko dugu, baina jakin dezazuen nolabait beste bi bertsio ere badituela azterketa honek, batetik ikerketan parte hartu duten ikastetxe guztiek jaso dute beren ikaslei dagozkien emaitzen txostena, eta uste dugu hori ere importantea dela, ikastetxe bakoitza jakin dezala zein den bere ikasleriaren errealitatea, eta horrekin batera UEMako udal bakoitzak ere jaso du bere herriko ikasleen kontsumoaren inguruko azterketa. Beraz, uste dugu nolabait hiru kapa horietan edo sakonduta aukera badaukagula azterketa ahalik eta xehena egiteko.
Tira, lehenik eta bain, eta kontsumoan sartu aurretik, interesantea iruditzen zait, eta datu hauek aprobetxatu ditugu kontsumo hobeto aztertzeko, ikasleen hizkuntza ezaugarriak zein diren. Alegia, aztertu dugun populazio multzo horren hizkuntza perfila edo nolakoa den, bai? Bueno, lehenik eta bain esan behar dugu, UEMako herrietako 10-18 urte bitarteko gaztetxoen artean, euskararen ezagutza ia unibertsala dela. Apenas daukagu, adin tarte horretan herritarrik euskara ez dakienik, bai? Kenduta, etorri berriak direnak kenduta, bai? Beraz, ezagutzaia unibertsaletik abiatzen gara, eta hor ikusgai daukazuen lehen aldagaia lehen hizkuntzarena da, alegia ikasle horiek etxean ze hizkuntza jaso duten, ama hizkuntza nolabait zein duten, bai? Hor ikusten duzuenez, Euskal Herrian ez bezala, udalerri hauetan gehienek euskara jaso dute etxean, 49% euskara dute lehen hizkuntza, eta bigarren multzoak ere euskara eta gaztelania aldi berean jaso ditu, beraz esan dezakegu gehiengo handi batek euskara etxean jaso duela, bai? Nolabait hori da aztergai daukagun ikasleriaren perfila. Bigarren aldagaia erraztasunarena da eta oso lotua dago lehen hizkuntzarekin, bai? Nolabait hor korrelazioa nabari da. Etxean euskara jaso duen gehiengoak normalean euskaraz erraztasuna handiagoa dauka gaztelaniaz baino. Beraz, hor ere ikusten da, ikasleen 55% erantzun digute, euskaraz hobeto, errazago, erosoago egiten dutela gaztelaniaz baino. Eukiko genuke beste 25% bat, euskaraz eta gaztelaniaz antzeko erraztasuna daukana, eta gutxi gora bere 21% gaztelaniaz hobeto moldatzen dena, bai. Datu hauek guztiak esan da bezala gero, ikusentzunezkoen kontsumoarekin gurutzatu ditugu, ikusteko soslai bakoitzeko ikasleriak zer kontsumitzen duen ikusentzunezkoetan. Aztertu beste aldagai bat erabilerarena izan da, eta kasu honetan aztertu nahi izan ditugu 5 eremu. Etxea, ikasgela barrua, ikaskideekin baina ikasgelatik kanpoko harremanak, patioko edo pasilloko harremanak nolabait esan da, lagunartea, eskolatik kanpo, kuadrilla edo gainerako lagunartea, eta eskoloz kanpoko jarduerak. Ikus dezakezuenez, eta hau ez da ez usteko bat izan, besteak beste arrue ikerketan ere askotan ateraren ondorio delako, UEMako herrietan ere euskaraz gehien egiten den eremua, gaztetxoei dagokionez, ikasgela barrua da. Bai? Ikasgelatik ateratzean euskararen erabilerak bera egiten du koxka bat, baina egia da Euskal Herriko gainerako eremuetan galera hori handiagoa dela. Alegia, ikasgelako atea gurutzatzen denetik izaten den galera hori, udalerri euskaldunetan, uste izatekoa den bezala, galera hori txikiagoa da. Aipatzearren, erabileran ez dagoela ikusten bali moduzue, ikasgela bai, nolabait gainerakoen koxka bat gainetik dago, gainerakoak elkarren nahiko parean daude, bai? 2-3 puntuko diferentzia besterik ez dago eremu batetik bestera. Ez dugu hemen datu ekarri, baina txostenean badaukazue, aztertu dugu etxekoekin, ikaskideekin eta lagunekin, ahozko harremana ez ezit txat bidezkoaren nolakoa den, alegia WhatsApp ez esate baterako nola aritzen diren. Eta hor bada datu esanguratsu bat, bai etxekoekin eta bai lagunekin, WhatsAppean gaztelanian ere erabilera zerbait handiagoa da, ahozko harremanetan baina. Beraz, uste dut hor ere badaukagula pista bat ikusteko zer gertatzen ari den teknologia berriekin lotuta. Tira, hemen daukazue erabileraren joera bat, hemen marraztu nahiko genuke gutxi asko lehen hizkuntzak nola baldintzatzen duen gutxi asko ohiko erabilera. Ikusten duzuenez, lehen hizkuntza euskara dutenek, hori Euskal Herriko joera orokorra da, lehen hizkuntza euskara dutenek erabiltzen dute euskara gehien, eta euskara gehien etxean erabiltzen dute, hori aldagai importantea da. Gainerako tipologietan berriz, etxea da euskara gutxien egiten duten eremua. Nolabait, hor badago bi ikasle multzo argi bereizten dira, bai? Etxean euskara jaso dutenek etxea dute euskaraz gehien egiteko lekua, euskara etxean jaso ez dutenek etxea dute euskaraz gutxien egiteko lekua. Logikoa da, joera bere. Eta azkenik, atariko honekin bukatzeko hau ere datu esanguratxo dela uste dut, lehen hezkuntzako kasuan, ikaslei galdetu diegu ea sakelako telefonorik badote daukaten, eta erabiltzen ote duten. Erabiltzen ote duten, alegia, eurena edo beste batena, bai? Hor ikusten duzen bezala, gehienek sakelako telefonoa erabiltzen dute, gutxi gora bera, 3 batek telefono propioa dauka, 10-12 urteko ikaslei buruzari gara, 129 batek gurasoen telefonoa erabiltzen du, eta laurden batek ez du sakelako telefonorik erabiltzen. Ez dauka bererik, eta besterenik ere ez du erabiltzen. Hor, aldagai interesante iruditzen zaigu, telefono propioa daukatenen kasuan, ze diferentzia dagoen lehen hizkuntzaren arabera. Euskara etxean jaso dutenen kasuan gutxiengoa da telefono propioa daukana, aldiz, gaztelani edo beste hizkuntza jaso dutenen artean gehienek daukate telefono propio bat. Ez nuke esango lehen hizkuntzarekin lotua dagoen aldagai badenik hau, baizik eta nolabait gurasoen maila sozioekonomikoarekin. Hipotesi gisa, mai gainean jartzeko. Tira, eta orain bai, ikusentzunezkoetan ja bete-betean sartuko gara, esan da bezala datu nagusiak edo aletzera, bai.
Tira, lehenik eta bain, telebistari edo ohiko telebistari buruz galdetu dugu, eta hemen euskararen ikuspegitik badugu nabarmendu barreko titularretako bat, esate baterako, bai? Aztertu dugun multzo horretan, ETB bat da gehien aipatu den katea. Beraz, euskerazko telebista bada, UEMako udalerrietan, 10-18 urte bitarteko gaztetxoen artean, gehien, maiztasun handienarekin, aipatzen den telebista katea. Sakonduko bagenu gehiago ETB baten ikusle diren hoien perfila, ikusiko genuke oso lotua dagoela nolabait etxeko hizkuntzarekin. Bai? Etxean euskeraz egiten dutenek, etxean ETB bat ikusteko joera bat badaukate. Hortik, ondorioztatu dezakegu gutxi asko etxeko telebista dela. Ikasle multzo horrentzat ETB bat, bai? Beti nolabait etxean piztuta izan duten telebista. Gaztelaniazko katei dagokienez, hor daukazu horrenkera, Telecinco, Klan, FDF, sumatzen da nolabait, badaudela fikzioa ardatz duten kate batzuk, kate generalista batzuen gainetik. Nolabait, perfil horretako, adin horretako gazteek fikzioa bilatzen dutelako, bai? Eta beste datu esanguratsua bukaeran daukazue, bat ere telebistarik ikusten ez dutenen ehuneko 17 datu orokorretan, eta hori ikasmailaren arabera bereiziko bagenu, ikusten dugu zenbat eta adinean gorago, telebistarik ikusten ez dutenen ehuneko handiagoa. Jan, batxiller gora jongo bagina, laurdenek esan dute, eurek ez dutela ohiko telebistarik ikusten. Beraz, hor ere, joera bat nabaritzen da telebistari dagokionez. Datu hau bera hartuko bagenu lehen hezkuntzako ikasleen kasuan hemen ja aldaketa batzuk nabaritzen hasten dira, bai? Kasu honetan ez da euskarazko telebista kate bat gehien ikusten dutena, baizik eta gaztelaniazko marrazki bizidunen katea. Klan, Televisión Espainolaren marrazki bizidunen katea. Ehuneko 53 adierazi dute kate hori ikusteko ohitura daukatela. Bere paretsukoa, ez erabat parekoa, paretsukoa izan daiteken ETB3-ren audientzia bikoiztu egiten du Klan kateak. Gogan izan, ez dugula lehen hezkuntza osoa aztertu, baizik eta 4. mailatik 6. mailara. Uste dut, ñabardura hori ere egin behar dela. Klanen kasuan eta lehen hezkuntzan, hartuko bagenitu, etxean euskeraz egiten duten ikasleak soilik, edo lehen hizkuntza euskera dutenak soilik, kasu horretan ere, Klan katea ETB3-ren gainetik dago. Beraz, lehen hezkuntzan eta marrazki bizidunekin lotuta, hor bain nabari da ñabardura oso importante. Telebistarekin lotuta, badakizu azken urteetan aldaketa oso nabarmena izan dela online plataformen eskutik, eta hori ere aztertu dugu. Eta hemen aztertu duguna da telebistarekin bezala ohiko kontsumoa. Alegia ikaslei ez diegu aldetu zuk etxean Netflix baldaukazu, baizik eta azken 3 egunetan plataforma hauetako zeinetan ikusi dituzu edukiak. Diferentzia handiarekin Netflix da, garailea, gutxi gora bera 3-2 dira, Netflixen ohiko erabiltzaileak, koska bat atzerago Amazon izango genuke, Movistar, eta ia gainerakoak ehuneko 10, ehuneko horren azpitik ibiliko lirateke. Kasu honetan, telebistarekin geneukan joeraren kontrakoa daukagu. Adinean zenbat eta gorago, plataformen kontsumoa handiagoa da. Telebistarekin, gogoan izango duzu, aipatu dugu, zenbat eta adinean berago, ohiko telebistaren kontsumoa handiagoa da. Plataformen kasuan badira sexuaren arabera ñabardura batzuk. Bai? Sumatu dugu mutilek joera handiagoa dutela plataforma batzuetarako, neskek joera handiagoa dutela beste plataforma batzuetarako. Zein dira joera horiek? Bai? Emakumeak gehiago ikusi ditugu Netflixen, Amazonen eta EITB nahienaren, eta mutilak edo gizonezkoak berriz gehiago ikusi ditugu Movistar Plusen eta Fubon. Zein dira bi kate horien ezaugarri nagusia kirol eskaintza handia daukatela. Bai? Beraz hor, sexuaren araberako ñabardura bat ere badaukago. Edukietan sartuta, eta hau bigarren hezkuntzako ikaslei egin digun galdera da, eta egin digun ariketa edo zera izan da, bai? Jarri digu serie edo telesaien zerrenda luze bat, eta eskatu diegu, markaizkidazu hauetatik zein ikusi dituzu. Bai? Diferentzia handiarekin irabazten duen seria Netflixeko La Casa de Papel da, ikasle gehienek ikusi dute serie hori, baina horren ondoan eta euskararen ikuspegitik beste titularron bat, nolabait esan da, bigarren lekuan dagoen seria Goazen da. Eta hori, kontuan izan, galderau bigarren hezkuntzan soilik egin dugula, lehen hezkuntzan ez dugu egin. Seguruenik lehen hezkuntzan ere galdera egin bagenu seriei buruz, Goazenen datua hobea izango zen. Bai? Beraz, uste dut, Goazenen datu hori nabarmentzekoa dela. Bai? UEMako udalerrietan DBH-ko eta batxilergoko ikasleen ehuneko 45 Goazen ikusi dute. Horrekin batera, Goazenei dagokienez, ze beste datu nabarmendu behar da. Aipatu dugu, euskerazko ikusentzunezkoen kontsumoa asko markatzen duela etxeko hizkuntzak edo lehen hizkuntzak, Goazenen kasuan ere hala da.
lehen hizkuntza euskera duten ikasle gehienek goazen ikusi dute, baina goazenek lortzen du beste soslai bateko ikasleak ere erakartzea. Etxean gaztelaniaz egiten duten ikasleak ere bai. Hoien artean 4tik batek erantzun dute goazen ikusi dutela. Beraz hor, badago indargune oso importante bat. Ikusten duzuenez, tartean badaude euskerazko beste serie batzuk, ETBek iaz emandakoak, hoien kontsumoa nabarmen berago dago goazenekin eta gainerako seriekin konparatuta. Seriak oro har hartuko bagenitu, eta hemen galdera izan da, azkena ikusi duzun seria edo azkena ikusi duzun marrazki biziduna zein hizkuntzatakoa zen, ikusten duzuenez gaztelaniaren presentzia oso nabarmena da, bai? 73% erantzun digute, azkena ikusi nuen seria edo marrazki biziduna gaztelaniazkoa zen. Gainerako hizkuntzak 12% daude, beraz euskeraren gainetik, alegia, UEMako udalerrietan euskeraz ikusten dutenak, baino gehiago dira inglesez edo beste hizkuntza batzuetan ikusten dituztenak, eta hor dauzkazue datuak, datu hori bera, irakastaldiaren arabera eman da. Ikusten duzuenez, gaztelaniaren presentzia adinean gora eginda ez da igotzen, baizik eta igotzen dena inglesa da batez ere. Eta ikusi adibidez, batxilergoko datua zein den, bai? 16-18 urte bitarteko gure gaztetxoek serietan zer ikusten duten. 78 gaztelania aukeratu du, 25 beste hizkuntza batzuk, beraz hor ja, bai gainean jarri beharko genuke baita ere, joera horiek ere nola ari diren aldatzen, jatorrizko bertsioak, azpitituluak eta bar, eta euskeraren presentzia oso urria da, 3%. Bai? Gogoratu hemen kontsumoari buruz ari garela, baina etengabe gogoan izan beharko genuke eskaintza ere nolakoa den noski. Ikusentzunezkoekin lotuta, sare sozialak ere aztertu ditugu. Zergatik ikusentzunezkoak kontsumitzeko leku gero eta ohikoago ere badirelako, bai? Bideoak edo bestelako edukiak. Tira, lehenik galdetu dugu sare sozial ohikoenak edo gehien erabiltzen dituzten sare sozialak zein diren, eta hemen ere, gehienak ezagunak izango dituzue, YouTubeen ibiltzen dira gehienak, 85% YouTuberen ohiko erabiltzailea da, WhatsApp datorratzetik, TikTok, Instagram, eta ja gainerakoak 50%tik bera izango genituzke. Anekdota txiki bat, hemen gaudenon adinari erreparatuta, ikusi Facebook ja nun geratzen den. Bai? Adin talde honentzat Facebook ja oso zaharren kontua izango litzateke. Bai? Adinaren arabera badaude noski, eta hemen ja datu guztietan enez hartuko, adinaren arabera badaude sare sozial batzuen erabilera handiagoa da, beste batzuena txikiagoa. Adibide nabarmenena WhatsAppena izan daiteke. Aipatu dugu lehen hezkuntzan, oraindik ikasle askok ez daukate telefono propiorik, horrek ekartzen du WhatsAppen erabilera haien kasuan txikiagoa izatea, bai? Adibidez, Instagramekin ere antzera gertatzen da, baina YouTubeen esate baterako lehen hezkuntzako gure ikasle gehienak YouTuberen ohiko erabiltzaileak dira. Aztertu dugu, sare horietan, ze hizkuntzatan ikusten dituzten edukiak. Eta hor ere, plataformetan, serietan, telebistan gertatzen zen bezala, gaztelaniaren nagusitasuna oso nabarmena da. Hemen ja ez da azkena ikusi duzun edukia, baizik eta tasa esleitua da egin zaien galderaren arabera, bai? Nolabait, hizkuntza guztiak jarriko bagenitu marra batean, nolabait, euskeraren pisua edo zen izango litzateken, bai? YouTubeen 9%koa da, euskerazko edukien kontsumoa, 71% dauka gaztelaniak, eta kasu honetan ere, ingelesa eta beste hizkuntzak euskeraren gainetik daude YouTubeko kontsumo horretan. TikTokera baldin bagoaz, hemen ere oso nabarmena da, batetik hor daukagu ja parte handiagoa TikToken ibiltzen ez dena, 3tik bat ez da TikToken ibiltzen, baina TikToken ibiltzen direnen artean, euskerazko edukiak kontsumitzen dituztenen eunekoa oso apala da. Eta Twitchen ere zer esanik ez. Bai? Gehienak ez dira Twitcheko erabiltzaile, baina erabiltzaile direnen artean gaztelania da alde handiarekin edukiak kontsumitzeko hizkuntza. Aztertu dugu baita ere, sareetako jarduna beste ikuspegitik, gauza badanik sareetan zer kontsumitzen dudan, baina nik zer sortzen dut. Nik igotzen ditudan edukiak ze hizkuntzatan igotzen ditut sare sozial horietara. Lehenik eta behin hemen nabarmena den joera bat, gehienek sare sozialak besterena ikusteko erabiltzen dituztela eta ez beren jarduna erakusteko, baina igotzen dituztenen artean, ikusten baldin baduzue, gaztelaniaren erabilera oso nabarmena da. TikToken edukiak igotzeko hizkuntza nagusia gaztelania da, Instagramen euskera zertxo bait goitik dago, gaztelaniarekin konparatuta, eta Twitchen ere gaztelanian erabilera oso handia da. Gogoan izan, hasieran aipatu dugun bezala, UEMako herrietako gaztetxoi buruz ari garela, eta gogoratu hizkuntza erabilerari zegozkien datuak nolakoak ziren. Bai? Hizkuntza ohikoa, eguneroko hizkuntza gaztetxoa gointzat euskera da. Euskaraz egiten dute, bai eskolan, bai kalean, bai lagun artean. Bai? Hizkuntza nagusia euskera da. Sare sozialetara doazenean,
kontsumo hizkuntza nagusia ez da euskara, eta sare sozialetan eduki sortzaile direnean ere, hizkuntza nagusia kasu honetan ez da euskara. Amaitzen joateko musikari buruzko galderak ere sartu ditugu, batetik jakin nahi genuelako belaunaldi horretako gaztetxoek nun entzuten duten musika, eta hemen ere YouTube ageri zaigu, musika entzuteko leku nagusi bezala, bigarren lekuan Spotify ageri zaigu, nolait bi horiek dira, musika entzuteko leku nagusiak, eta ja gainerako eremuak koska bat nabarmen atzerago dauzkagu. Hor ere, adinaren arabera aldatzen dira joerak, lehen hezkuntzan YouTube da musika entzuteko leku nagusia alde handiarekin, batxilergoan Spotifyra gehiago jotzen dute, YouTubera baina. Musika ez entzuteko hizkuntza, eta hemen ere, ikusiko duzuenez, gaztelaniaren presentziak bikoiztu egiten du euskerazko musikaren kontsumoa. Bai, nolabait esan da, 3 zatitan banatuko bagenu eremu hau, erdia hartuko luke gaztelaniak, eta gainerako erdia euskarak eta gainerako hizkuntzek hartuko lukete. Badago hor joera bat adinaren arabera, batez ere lehen hezkuntzatik DBH-era. Dago saltorik handiena, bai? Lehen hezkuntzan euskarazko eduki gehiago edo musika gehiago entzuten dute gaztek, eta DBH-era pasatzerakoan hor ja koska bat galtzen du euskarak. Eta amaitzeko, hauekin amaitzeko, bideojokoen erabilerari buruz datu batzuk. Batetik, aztertu dugu bideojokoetan zenbat gaztetxo ibiltzen diren, adintalde horretan, eta ikusi dugu gehienak bideojokoen erabiltzaile direla, 3tik 2 bideojokoetan ibiltzen dira adintalde horretan. Kasu horretan badago diferentzia handi bat sexuaren arabera. Bai? Mutilen kasuan gehiengo ia erabatekoa da bideojokoen erabiltzaile, nesken kasuan askoz ere txikiagoa da bideojokoen erabilera. Beraz, hemen ere genero rolak nolabait oso argi azaltzen dira, bai? Adinaren arabera ere bai, adinean goragoa zela bideojokoen erabilera txikiagoa da. Eta bideojokoetan hemen ere euskararen presentzia oso txikia da, bai? Euskarazko bideojokoen erabiltzaileak 4% ez dira iristen. 54 gaztelania erabiltzen dute, erenek ez dute bideojokorik erabiltzen, 19 beste hizkuntza batzuk. Beraz, hemen ere kontsumoari buruz ari gara, baina uste dut eskaintzari ere begiratu beharko geniokela. Horixe labur emaitzek emandakoa, ez dakit ondorioak orain aipatuko ditugun edo galderetarako txanda irekiko dugu. Berez hobeto igual galderak eta zehaztapenak azaldu ostean da hori, eta gero ja ondorio nagusietara. Orduan txikitik handira hasiko gara, talde popularreko Barrio Jauna, zurea da hitza. Sí, muchas gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todas. Y bueno, y agradecer a los responsables de Udalerri Euskaldunen Mankomunitatea su ilustrativo estudio. Creo que es interesante analizar lo que ustedes han trabajado como observatorio, en ese sentido lo que trasladan a nuestra comisión. Pues como se quedan algunas cosas en el tintero, pues esperamos la segunda turno y para que aprovechen a completar lo que les ha faltado de tiempo. Muchas gracias. Eskerrik asko Barrio Jauna, Elkarrekin Podemosetik Angulo Jauna, zurea da hitza. Sí, mi esker, Mahaiburu Andrea. Muchas gracias también a los representantes de UEMA por habernos acercado a este estudio. Un estudio muy enfocado en una población determinada, que es una población muy euskalduna, los cuales, al ser tan determinado, no sé si han comparado con otros estudios parecidos más amplios. Aquí hemos recibido en anteriores ocasiones a otros representantes de la universidad con estudios enfocados a toda la población, y habéis comparado si difieren en algo vuestros resultados. En general, el resultado es el mismo. Evidentemente, el castellano está muy por encima en el uso en las redes sociales, en los audiovisuales y en los videojuegos. Para mi entender es por la creación. Si no hay creación, evidentemente, ahí se va a quedar. Pero no sé si ustedes han tenido la oportunidad de hacer esas comparaciones. Algunos datos me han llamado la atención, viniendo de un estudio tan focalizado como es poblaciones altamente euskaldunizadas, y sobre todo el de la televisión lehen hezkuntza, que sea clan, me llama la atención. O sea, cuando debería ser una ETV3 y por qué este dato se da así. O sea, para mí sí es curioso este dato. De todos los que habéis dado muchos, la ETV3 que esté posicionada tan abajo me parece curioso. Felicitarles por el estudio. Está muy bien, habéis tocado todos los palos. Ahora nos diréis algunas conclusiones más. Las seguiremos apuntando
Sí. Y tengo otra curiosidad. En la creación habéis hecho un sesgo de sexo en los videojuegos. Hay una parte que habéis tocado, que es la igotako edukiak. ¿Veis también ese sesgo de género? O sea, digamos, si los chicos juegan, las chicas están creando y subiendo contenidos, y sería desde ese espacio desde donde se puede euskaldunizar. Sin más, de todos modos, igualmente agradecerle, señora. Eskerrik asko Angulo jauna, talde sozialistatik Alonso jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko Mahaiburu Andrea. Bueno, en primer lugar, como no, agradecer la presencia de los representantes de UEMA y del informe que nos han presentado hoy, que bueno, yo creo que estamos empezando a ser una especie de expertos en esta cuestión, porque ya han venido diferentes colectivos. Cada uno de ustedes que viene nos hace pensar un poquito más, que desde luego es de agradecer 100%, porque esa es parte de nuestro trabajo. Y claro, yo recuerdo a los expertos de Beateguía que nos hablaban que, bueno, que había dos dimensiones, ¿no? Una era cómo se accede y otra qué se consume. ¿No? Que nos parece dos cuestiones totalmente importantes, porque obviamente muchos de los datos que ustedes nos presentan, que son muy interesantes porque encima están focalizados a una realidad sociolingüística muy concreta, que también es interesante tenerlo porque de alguna forma podemos ver diferentes pautas de comportamiento en diferentes zonas de nuestro país, podemos ir viendo. Pero claro, todos estos datos yo creo que sería interesante también verlos en el qué se está consumiendo, ¿no? Porque puede dar explicaciones. Por ejemplo, me llama mucho la atención, serien eta marrazkien hizkuntza, vamos viendo, se va viendo desde primaria hasta bachillerato cómo según van haciéndose más adultos cada vez se consume un mayor número de contenido en otro idioma. Yo creo que era Beateguía el que nos decía que creía que era el coreano, el que ya estaba incluso por encima del euskera, ¿no? Claro, hay que entender por qué, porque no creo que de repente nos haya dado una chagadura de querer ver vídeos en coreano, sino qué está pasando con el contenido en coreano. Luego hay otra cuestión que también me llama mucho la atención, así a vuela pluma, desde luego yo me comprometo a estudiar con más detenimiento este informe, ¿no? Pero dice, saretan ikusitako edukiak, YouTube, TikTok y Twitch, que yo no sé ni lo que es realmente, pero por el otro lado dice, igotako edukia. Entonces, resulta que para una red en la que subimos contenido luego no lo vemos. Porque resulta ser que Instagram, Igotako Edukia, tenemos ahí Instagram, pero luego Ikusitako Edukia no está Instagram. Entonces, no, o sea, creo, hay aquí algunas cuestiones que me llaman mucho la atención, ¿no? Porque posiblemente Instagram, donde es una cuestión más social, nuestros jóvenes se comunican en la lengua que tienen como propia de la calle, ¿no? Que es el euskera, y que, sin embargo, cuando tienen que consumir contenido, como puede ser YouTube, pues ahí de repente se ven pues que posiblemente el contenido que tienen en su lengua no les interesa o no les apetece, ¿no? Yo simplemente es eso, no sé si ustedes han hecho, porque por ejemplo hay otro dato, y perdonen que sea un poco así a salto de mata, pero claro, estamos así con recién visto el informe, ¿no? Por ejemplo, las series que se ven, es curioso, ¿no? Que la plataforma Netflix tenga un 62%, EITV Nayeran tiene un 9,8%, pero una de las series que más se ve es Wasen, ¿no? O sea, yo creo que hay en el análisis no solamente el acceso, sino del contenido que se está consumiendo, tiene que haber un montón de explicaciones. No sé si ustedes tienen previsto ahondar. Desde luego, mi grupo les invita a que ahonden porque consideramos que hay muchas respuestas que nos pueden ayudar a hacer políticas adecuadas y bien enfocadas a un reto que es fundamental, que es el conseguir contenido apetecible en euskera. Nada más, muchas gracias. Eskerrik asko Alonso jauna, Euskal Herria Bildu taldetik, Ubera Anderea, zurea da hitza. Bai, bueno, lehenik eta behin ongi etorri eman euskerako batzorde honetara Lazkano eta Goikotxea jaunei. Bigarrenik zoriondu egindako ikerketa lana guztiz beharrezkoa da. Urte asko goaz oso atzetik, urte asko galdu ditugu tresna hauek aztertu gabe, ikertu gabe, eta benetan euskeraz sortu gabe eta bultzatu gabe, eta ez dut esaten zuegatik, baizik eta gehiago esaten dut administrazio publikoari dagokionean, ze azken finean gure gaztetxoentzat, gure adingabeentzat komunitatea hau da. Tresna hauek dira komunitatea, tresna hauek dira erreferentziak, eta bueno, atera dudan lehenengo ondorio nagusia izan da teknologia berriak ez direla euskerarekin lotzen, oso nabarmena da. Gero gainera ere, gero ondorioak esplikatuko dizkiguzue
patxadaz, eta eskertuko genuk ere ikerketa bere osotasunean izatea, zeren, hemen eragile desberdinak ari dira bereien ikerketekin batzorde honetatik pasatzen, gero aipatuko ditut beste EHUko eta ITBko ikertzaileak osatzen duten ikusiker panela etorri ziren aurkeztera, eta hor badaude datu batzuk gurutzatzen direla eta koinziditzen dutenak zuen ikerketarekin, naiz eta zuek zentratu zareten UEMA udalerriko gaztetxoentzat eta gainera lehen hezkuntzako gaztetxoentzat, beraiek bigarren hezkuntzakoan eta unibertsitatean zentratzen ziren bitartean, baina nabarmena da bitarteko emergenteak ez direla euskararekin lotzen, oso nabarmen geratzen da, ez? Hau da, adin txikikoak, txikiak direnean, laugarren mailakoak ez dira txikiak, ez? Baina oraindik ere, etxekoak, aita, ama, familiakoak dira referenteak, ez? Baina nagusitzen hala, erreferentziak lagunak dira gehiago. Eta gaur egun, esan daiteke, mugikorra dela beraien komunitatea eta erreferentziak hor daudela. Orduan, ze importantea den, ez? Erreferentzia horiek, eduki interesgarriak izatea, eduki onak izatea, euskeraz sortuak izatea, eta, nolabait, gure hizkuntzarekin lotuak egotea. Aipatu duzue, momentu batetako argazki zehatz bat dela, nik ez dakit asmoa duzuen, UEMA bezala, jarraipen bat egiteko eta evoluzio bat ikusteko, gero eukitzeko, ez? Ikerketa longitudinala egin alizateko eta evoluzioa hobeto egin alizateko. Zeren bai aipatzen zuten ikusikerkoak etorri zirenean panela aurkeztera, ikusten ari direla, ikerketa dinamikoa izatearen garrantzia oso aldakorra dela eta hilabetetik hilabetera aldatzen joaten direla, beraiek galdetegietan eta ateratzen zituzten emaitzak, ez? Orduan galdetu nahi nizuen, alde batetik hori egiteko asmoa duzuen. Gero ere, aipatu duzue, hezkuntza komunitatetik etorritako kezka baten ondorio heldu zeniotela gai honi, eta orain lanketa horiek, egindako lanketa bai ikastetxetara eta bai udaletara igorri duzuela. Ez dakit orain, jaso dituzuen ja ondorioekin, UEMatik, bai zuen udaletxeekin eta bai ikastetxeekin, asmorik daukazuen neurri zehatzak hartzeko. Badakit asko ez dagoela zuen eskuetan, eta hor Jaurlaritzaren elkarlana beharko zenuketela, azkenan honek eskatzen du teknologia berriak, telebistan eduki erakargarriak euskera sortzea eta bar, ez dakit hor egitasmorik baduzuen, Jaurlaritzari ikerketa aurkeztu diozuen, edo hor erantzunen bat badukazuen Jaurlaritzaren aldetik, zeren, hemen legebiltzarrak azkenean Jaurlaritzarekiko, gobernuarekiko lan egiten du, eta batzorde honetan, zentzu horretan, ekimenak eta lanketak egin ditzakegulako. Gero bestetik jakineko genuke, Europako beste hizkuntza gutxituak dituzten herrialdeekin, ea, ez dakit, harremanik duzuen gai hauen inguruan, edo beste ikerketarik ezagutzen duzuen egin direnak, hor ikusteko ea norabide koinziditzen duen beste hizkuntza gutxituekiko evoluzioan, egoera berdinan aurkitzen garen, okerragoan, edo ez dakit, horretarako konparatzeko aukerarik baute dugun. Interesgarria, eta gainera justu koinziditzen du ere ikusikerrekoak esan zigutenarekin, bereik ere aipatzen zuten, ez, adinan gore egin ala, naiz eta gaztelera nagusitzen den euskararekiko joera dela, ez, eduki jatorrizko bertzioaren aldeko autua egitea, ez, hau da, edukia ona baldin bada ez dutela hainbeste begiratzen ze hizkuntzetan dagoen, baizik eta joera dela jatorrizko bertzioaren aldeko autua egitea. Eta horrek erakusten digu edukiak eta hau ere azpimarratzen zuten, eta hemen ikusi da ere, nolabait hor bigarren hezkuntzan ere ikusten da, ez, edukia interesgarria denean konsumitzen da, goazenen kasuan, ez edukia interesgarria baldin bada, azkenean badago konsumitzeko joera bat. Baina
ikusten da berdin da ze tresna izan, ze gailu izan, ikateak edo berdin zait edo sare sozialak edo dena delakoak ez direla euskerarekin lotura egiten, baizik eta gehiago egiten dela gaztelerarekin, WhatsAppean ere ikusten den bezala. Eta printzipioz galdera hauek izango nituzke, oso gai garrantzitsua da, eta berriro errepikatu nahiko nuke, azkenean hau da gazten komunitatea hau da, eta benetan euskararen normalkuntzan eta kalean ere, gero kalean euskararen erabileran sakondu nahi baldin badugu, referentzia hauek euskarazkoak izateak bere garrantzia dauka. Aipatu duzue, hor desberdintasun bat ikusten dela, edo Goikotxea jaunak bai izan du, kalean erabilera euskara izan arren, UEMako horrietan nagusi horrela delako, gero teknologia berriekin, plataformetan eta ez dela horrela. Nik hau gehiago pertzepzio pertsonal bada, UEMarri batetakoa naiz, sentsazioa daukat, gaztetxoak eta gero eta gainera adin txikiagokoak, gero eta gaztelera gehiago egiten dutela, lehen entzuten ez genuena, oso adin txikikoak gazteleraz egiten dutela, eta zentzu horretan badukagu kezka bat, eta kezka hori areagotzen ari da. Garbi dago ekosistema propio bat eta indartzu bat behar dugula, izaera estrategiko batekin eta epe luzerakoa eta asko dugula egiteko. Eta ikerketa hauek norabide horretan asko lagundu dezaketela. Eta gure prestutasuna adirazi norabide horretan laguntzeko. Eta esango diguzue, zertan lagundu genezaken, hemen gauden taldeok norabide horretan. Eta besterik gabe, eskertu gaurko zuen agerraldia. Eskerrik asko Ubera anderea, Eusko Abertzaleak taldetik, Mendizabal jauna zurea da hitza. Kaixo, eguerdion, eskerrik asko, Lazkano eta Goikotxea gurekin izateagatik eta aurkezpen hau egiteagatik. Egia da, gaia kezkagarria da, askotan hitzetik hortzera darabilgun kontua delako, aldakorra oso, azkar gainera, eta erantzun azkarraken batea benetan zaila. Beraz, irakurketa hau eginda, baita ere, nabardurak izan dituzue, 10-tik 18 urtera arteko realitateak oso anitzak dira. Eta beraz, oin galdera batzuk planteatuko dizkizuet, ea gai izaten pixka bat erantzuteko, ze benetan adin tarte horretan gauza asko gertatzen direlako, ezta. Galderak izango liake alde batetik, ia galdetu ez zuten informatzea, adin hortako nerabe gaztetxoak informatzea nola egiten duten, ze modu dauzkaten, ze interes daukaten informatzeko, modu orokorrean. Ze zentratu da gaia bai telebistaren konsumoa, bideojokoak, eta bar. Beste alde batetik, zinemara joateko joera, naiz eta adin txikikoak izan, ea galdetu alden. Bideojokoak nolakoak diren ere, nik usten denok daukagula pertzepzio bat eta errealitate bat, nerabeak gaztetxoak etxean dauzkagunak. Baina egia da, 2017an Euskal Herriko Unibertsitateak egintzun ikerketa bat aldundirako, Gipuzkoako foru aldundirako, eta kontrastatu ditut emaitza batzuk eta benetan gauz asko kalkoak dira, ezta? Bere horretan mantentzen dira. Eta han baita ere oso nabarmena zen, goazenen fenomenoa errepikatzen da. Eta bideojokoek nolakoak diren xetasuna oso kezkagarria izan zeratik. Asko dira violentziarekin, estrategia sozialekin, eta ze ikusi daukaten jokoak, eta ez dakit hori galdetu den, edo ez den galdetu, ezta. Eta gero beste azken galdera bat. Ikerketarek ere oso garbi agerian jarri zulako, ez dela berdina ikerketa hartan Oarsoaldea eta Donostialdeko errealitatea bat zen,
eta herri txikiago, euskaldunagoak diren herri txikitako errealitatea beste bat zen. Hemen datu globalak eman dituzute, ez dakite badukazuten esaterik, orokortasun batean zein den argazkia emaitzekin, ezta? Eta bueno, beste alde batetik eskerrak eman. Beharrezkoa zaizkigulako informazio guzti hauek, ondoren egin behar diren hausnarketak eta estrategiak sakontzeko, ezta? Eskerrik asko. Eskerrik asko Mendizabal jauna, beraz orain Goikoetxea eta Lazkano jaunak zuen adaitza. Nok hartuko Goikoetxea jauna, zure adaitza. Egin diren galdera teknikoa nolabait erantzutearren, eta saiatuko naiz aldunda orden txukunenean juten. Batetik, Elkarrekin Podemoseko ordezkariak aipatu du beste ikerketa batzuekin alderatu dute den, Ubera Andreak aipatu du ikusi ikerketa, hurbilpen bat bai egin dugu, beste ikerketa batzuetara, baina oraindik bigarren negozialdi bat bai eman behar digu. Ikusten dugu joera asko errepikatzen direla, baina uste dut oso kontuan izan behar dela, nolabait ikusikerrekin alderatzeko esate baterako batetik populazio diferentea da. Guk hemen lehen hezkuntzako laugarren mailatik batxilergoko bigarrenera aztertu dugu eta ikusikerren institutuak eta unibertsitatea aztertzen dira, beraz ez gara ari adintalde berberari buruz, eta bestetik oso importante dena, hasieratik nabarmendu duguna, hau oso eremu soziolinguistiko jakin bati buruzko azterketa da. Eta ikusiker Hego Euskal Herrian egiten den ikerketa da. Beraz alde horretatik hurbilpenak bai eta joerak sumatzen dira. Esango nuke hipotesi moduan, nolabait, UEMako herrietatik Euskal Herriko gainerako eremuetara hizkuntza erabileran egon daiteken diferentzia hori ez dela hainbeste nabari ikusentzunezkoetan. Alegia, gure udalerri euskaldunenetatik Euskal Herrian euskera kalean gutxien entzuten den eremuetara erabileran dagoen diferentzia hori, ikusentzunezkoen kontsuman ez dela hainbestekoa. Zergatik? Kalean euskera asko entzuten den herri batzuetan, ikusentzunezkoen kontsuma ikusi dugun bezala asko zerdaldunagoa delako. Beraz hori, hipotesi gisa bai mai gainean jartzeko, baina lan hori egiteko daukagu eta hortarako konpromisoare hartuko dugu hemen, bai. Bestetik, klankatearen aipatu du, Elkarrekin Podemoseko ordezkariak, guri ere egia da sortu digu kezka bat, klanen audientzia oso handi horrek, baina esango nuke, hemen zaudetenotatik edo adin horretako seme-alabak dauzkezunetatik gutxi harrituko zinetela datu horrekin. Eskoletatik jaso dugun feedbacka bintzat hori izan da, bai? Eskoletan sumatzen dute, joera horiek zein diren. Uste dut kontuan hartu behar dela, 10-18 urte bitartekoi buruz, lehen hezkuntzan 10-12 buruz ari garela, eta behar bada horrek ere desberdintasun bat markatzen duela. Alegia, izan dezakegu gaztetxoentzako edo umeentzako kate tematiko bat, baina ikusi behar da bereziki ze adintalderentzako edukiak eskaintzen ditugun. Ez delako gauza berbera, 5 urtekoentzako edukia edo 12 urteentzako edukia. Uste dut, nabardura hori ere egin behar dela. Sare soziala dagokionez, aipatu duzu hor, sexuaren arabera, baute dagoen desberdintasunik, pista bat emateko, sexuaren araberako datuak txosten orokorrean badaude, bai? Genero estereotipoak nola betetzen diren. Esate baterako YouTubeen, galdetu dugu, zer kontsumitzen duen YouTubeen, ze eduki, ze bilatzen duzu YouTubeen. Eta hor, sexuaren arabera oso nabarmena da, bai? Gizonezkoetan zer da YouTubeen bilatzen dena? YouTuberrak, memeak eta kirola. Emakumeen artean zein dira gehien jarraitzen diren gaiak? Musika, eskulanak eta moda. Bai? Beraz dauzkagu 3 gai eta beste 3 gai. Sexuaren arabera oso nabarmen bereizten direna. Beraz, genero rolak ikusten dira sare sozialetan oso nabarmen, bai? Bestetik, Alderdi Sozialistako ordezkariak eta EH Bildukoak ere bai, aipatu duzue, beste hizkuntzetan, euskera edo gaztelania ez den beste hizkuntzetan seriak ikusteko joerari, uste dut batetik gaitasunaren gaia jarri behar dela mai gainean, alegia gure belaunaldiek, ja, batxilergoan daudenean esate baterako, badaukate hizkuntza gaitasun bat, ingelesez edo beste hizkuntza batzuetan seriak ikusteko, eta badaukate ohitura bat ere. Esango nuke, datu horiek nolait parte kualitatibotik osatzeko, zeuk, dozenaka gela eta instituto eta eskola pasatzen ditugu urtean zehar, tailerrak eta ematerakoan, eta hor aprobetxatzen dugu, kontrasteak egiteko. Esango nuke, ahozaokoak asko funtzionatzen duela. Bai? Modak ahozaokoaren bidez zabaltzen direla. Nire ondokoak serio ikusi du, beraz nik ere ikusiko dut. Bai? Esango nuke, goazenekin hori ere gertatu dela parte batean. Bai? Bestetik EH Bilduko ordezkariak aipatu dituen gaiekin lotuta, batetik jarraipena egitearena, alegia ikerketa hau, beste urte batzuetan ere
egiteari badokionez, nahia bai, asmoa bai, ikusi behar duguna da, ze baliabide eta ze bitarteko dauzkagune hori egiteko bai. Jaurlaritzarekiko harremanei dagokienez, bilera bat izan dugu, hizkuntza politikarako sailburu ordetzarekin, datu hauek aurkeztu dizkiogu, eta partekatu dugu baita ere, ea elkarrekin zer egin genezaken, bai ikertzen jarraitzeko, ze uste dugu UEMako herrietatik aparte, gainerakoetan ere aztertzeko moduko gaia badela, ikusteko ze diferentzia dauden ere batetik bestera, non dauzkagun indarguneak eta ahuleziak non dauzkagun, eta ikusteko baita ere elkarrekin zer egin dezakegun egoera honi buelta emateko. Bai edukiak sortzeari dagokionez, eta horri buruz ere hitz egin beharko dugu, baina baita ere dagoenari ikusgarritasuna emateari dagokionez. Uste dut hori ere importantea dela. Europako beste hizkuntza gutxitu batzuekin dagokionez, hori uste dut bigarren egozialdi honetan, orain ikerketa konparatzen hasten garenean, hor heldu beharko diogula baita ere, datu hauek testuinguruan jartzeko. Datu hauek onak dira, txarrak dira, nola baloratu behar dugu, gure antzera dabiltzanekin konparatuta, bai. Eta gaztetxoen erabilerari dagokionez, ez da zehazki hemengo gaia, baina abia puntua bazen hau, aipatu dugu bezala, bai. Gaztetxoen erabilera nola ari den aldatzen, eta horretan zer ikusi duten ikusentzunezkoek, bai. Bai aurreratuko dizuet, horrekin lotuta beste ikerketa bat egiten ari garela, soziolinguistika klusterrarekin elkarlanean, eta Autonomia Erkidegoko Unibertsitateetako adituak ere lantaldean direla, aurren hizkuntza erabileran ze aldaketa gertatzen ari den aztertzeko. Eta hori ere, batetik parte kuantitatiboa badauka, neurketak egin ditugulako ikastetxeetako patioetan, ikastetxen inguruan, eta hori osatzen ari gara nolabait orain parte kualitatiboarekin. Irakasleen iritziak, umeekin ere lan saioak egin ditugu, beraz, eta noski gai hau zentrala izango da. Gai hau badakigu, aterako dela, umen erabileran eragiten duten faktoreekin lotuta. Eta bukatzeko Eusko Abertzaleak taldeko ordezkariak aipatu dituen gaiekin lotuta, batetik informazioa non jasotzen duten, zehazki ez dugu jaso, informazioa ze bitartekotatik edo albistegiak eta jarraitzen dituzten ala ez, bai galdetu dugu informazioa bilatzen ote duten sare sozialetan. Alegia, aipatu dugu YouTubeen, memeak eta bar, informazioa hori galdetu dugu, eta ez da asko nabari YouTubeen behintzat. Bai nabari da, eta esango nuke hori behategiak aurten udako ikastaroetan ere aurkeztu dituen datuetan oso nabarmena dela, nolabait kontsumo joerak aldatzen ari direla, eta gurean ere bai, sare sozialetatik informazio gero eta gehiago jasotzen dela, telebista aurrean 8etako albistegiaren zain egon partez, uste dut, helduetan ez ezik batez ere belaunaldi berrietan aldaketa hori oso nabarmena dela, bai. Bestetik zinemari dagokionez, zinema ez dugu sartu, azterketa honetan, bideo-jokoen tipologiari buruzkorik ere ez, eta amaitzeko tokian egon daitezken diferentzi dagokionez, bai, diferentziak nabari dira, toki batetik bestera. Ez dira emaitza berberak atera Gipuzkoan eta Bizkaian, Nafarroan ere ez, eskualde batetik bestera ere diferentzia handiak dauzkagu, baina orain, bigarren buelta honetan, hori ja, tokian aztertu beharko dugu, nolabait lan bat egina daukagu, nolabait herri bakoitzaren diagnosia osatuta dago, inkesta kopuru handia daukagun eskualdeetan eskualdekako diagnostikoak ere osatuta daude. Eskualdeak imaginatu ditzakezue, UEMako tipologiako herriak nun dauden ikusita bai, Bizkaian Busturialdea Leharti bai, Gipuzkoan Tolosaldea, Goierri, Debagoiena, Urola Kosta, izango genituzken nolait, eskualdeak ja UEMako herri deixente dituztenak, inkesta kopuru handia daukagunak, eta hor ikusi beharko dugu batetik bestera, diferentzia horiek nolakoak diren, eta ea beste eremu batzuetan ere diferentzia horiek ageri diren. Bai? Esate baterako, kaleko neurketaren datuak baduzkagu, UEMako herri guztietan egindakoak, klusterrak Euskal Herrian egindakoak ere bai. Aste honetan zentsuko datuak jasoko ditugu, herriz-herri, euskararen ezagutza eta etxeko erabilera nola dagoen. Beraz, tokatuko zaigu nolabait jostea, ikerketa batzuek eta besteek esaten digutena, eta ikustea, tokian, ze azkenean lana herrietatik ere egin behar delako, ikustea zein diren joera horiek. Laskano eta Goikoetxea jaunok, zuena da azken hitza. Bueno, beraz, erantzuteko gelditzen den bakarra Ubera Andereak egindakoa da. Aldez aurretik eskerrik asko zuen guztioi bai, patxada zentzuteagatik eta, jaso duzu dokumentu hori, xeago aztertuko duzue, egin dezakezuna dagokionez, nik hori ez azkenengo botatako galdera hori erantzutea izango zan, ez? Nik uste batzorde honek egin beharrekoa, ez? Zein da gure eredua, zer egin behar dugu egoera honi buelta emateko, izan ere egoera benetan larria da, ez? Gu momentu hortalako formula magikorik ez daukagu, udalen mankomunitate bat gara, kasu benetan udal txikiek osatutako mankomunitate bat, eta Ubera Andereak indako galdera pixkat erantzunez, bai, ez hasi gara. Ez bakarrik ikerketa hau jaso eta ondoren, baizik eta aurretik ere kezkau, datu hauek zehazki eukiarretik kezkau bageneukan ez, hainbat proiektu martxan jartzen, pilotatzen ari gara, ez? Horietako adibideat izango da, 4 edo 5 UEMako herritan jarriko martxan proiektu bat, astero, hilean 4 aldiz behintzat euskarazko
emanaldiak botatzeko, izan filme, pelikula, EITB-rekin ere elkartu gara, EITB-ren baliabideak erabili izateko. Momentuz pilotaje gutxi izango da, hainbat herritan, herrialde ezberdinetako hainbat herritan martxan jarriko duguna, eta asmo izango litzake UEMako herri guztietara zabaltzea, ez? Penaz, genukan beste proiektuak bai, entzule klub bezala izendatu genuna, sortzaileak herrietara ekarri, eta sorkuntza prozesuaz eta hitz egiteko, baina finantziazio falta dela eta edo diru laguntza baten diru laguntza lortzeko zailtasuna zela eta bertan bera utzi behar izan dugu momentuz, nahiz eta ideiak hor dirauen, ez? Eta hori, nik uste dut momentu honetan guk egin dezakeguna, bai herrietan, bai mankomunitate bezala, hori, dauden erreferentiak alik eta ikusgarrienak izan ditezen lan egin, plaza publikoak eskaini, eta hortantxe dihar dugu eta jarduteko asmoa daukagu. Esan bezala eskerrik asko guztioi, beste txandari dago, baina beste di behar izan eskero, mentxika dela erantzuteko. Eskerrik asko zuei, emaniko azalpenengatik azken txanda izan dago, baina dakizun bezala hemengo ateak beti zabali daude zuentzako eta egongo dira aurrerantzean ere bai. Beraz, eskerrik asko Goikoetxea eta Lazkano jaunok eta hurrengo batera arte. Agurtuko ditugu momentu batean, da gero galdera eskaeretan kontutxo bat adostu behar dugu eta geratu mesedez, bai? Eskerrik asko. Bigarren txandarekin hasiko gara, Barrio jauna ez dago, Angulo jauna zura da hitza. Sí, solamente para agradecerles la presencia, el trabajo realizado y que nos lo habéis hecho llegar, además no solo con los datos, sino también con las aportaciones y con las preguntas que nos habéis hecho. Pues nada, agradecerles de nuevo la aportación que nos habéis dado. Eskerrik asko Angulo jauna, Pastor jaunak ez du hitzik hartuko, Ubera Anderea zurea da hitza. Bai, niri, bigarren edo hirugarren txanda honetan bai gustatuko litzaidake erantzun gabe geratu den galderari aber posible duzuen erantzutea. Hau da, ja behin ikerketa udalei eta ikastetxei helarazita hasi zareten ekimen edo neurriren batekin ja ondorioei heltzen. Eta, galdera potoloa bukaeran bota du Lazkano jaunak, ez? Ea Euskal hiztunon komunitate bezala zer egiteko prest gauden ikusentzunezkoen esparruan, ez? Jakinda, oso aldakorra dela, baina egia da aldakortasun horren barruan aintzindari izan nahi baldin badugu, edo nolabait, ez baldin badugu trenak galdu nahi, horrek eskatzen duela bizio bat epeluzera jokatzea eta eskatzen duela nolabait pilak jartzea, urteetan jarri ez diren pilak, ez? Zentzu horretan, eta eskatzen du adostasun zabal bat, guk esango genuke orain arte egonez dena, eta orain arte ere, nabarmena izan da urteetan gai honekiko egon diren desberdintasunak, etxe honetan eta batzorde honetan asko landu direlako, baina ikusi nahi ez zirelako edo ez delako aposturik egin nahi ikusentzunezko esparruarekiko, baina iruditzen zait orain inori ez diola ies egingo zein den egoera eta dugun zein garrantzitsuak diren tresna hauek, ez? Zentzu horretan, gure prestutasuna adirazi, jartzen dizkigu zuen etxeko lanei heltzeko eta nahi duzuenerako hemen gaudela. Eta berriro botako dizuet galdera. Batzorde honetatik, zertan lagundu genezake ze adibidez, aipatu duzue. Baliabideak beharko zenituzketela ikerketak egin ahal izateko. Adibidez, batzorde honek dei egin diezaioke gobernuari baliabide gehiago jartzeko ikerketa hauei jarraipena emateko. Nik ez dakit bestelako eskaririk baduzuen, baina oraintzera momentua eskari horiek botatzeko. Eta besterik ez gure partetik, eskerrik asko. Eskerrik asko Ubera Anderea, Mendizabal jauna zurea da hitza. Eskerrak emateko bakarrik, eta, sartu duten gaiari informatzeko ze ohitura daukaten, interesante iruditu zait, hain justu 2017ko ikerketak oso argazki larria jarri zuelako, orokorrean interesa mundu mailako kontuei gehiago erreparatzen zielako Gipuzkoar gaztetxoak eta tokian tokiko bere inguruko
informazioa axola ez zaielako. Oso deigarri iruditu zidan horregatikan estrapolatu dut ikerketa honetara. Eta bai, bestela esan dago gauz askokin ados, erreferenteak behar direla garbi dago, askar eta asko mugitzen den realitate bat delako, eta, bueno, hori, eskerrik beroenak eta izango dugu, elkarren berri, eskerrik asko. Eskerrik asko Mendizabal jauna. Eta txanda honekin bukatzeko lehen aipagai gelditu dian ondorio edo hainbat gogo eta aipatu nahiko nituzke, horietako batzuk zuek aipatu dituzue, beraz, pixka errepikatu egingo naiz, baina, ez nik uste dut bide egoki baten zer izan leikela, adierazgarri izan leikela. Batetik, eta aipatu da mai hontan aldaketa handiak jasaten dituen esparru badala, abiada bizian aldatzen den esparru badala, baina baita konsumo altua duena, da ikusten duguna oso begibistako ala gaztetxoen hizkuntza ohituretan eragina dagoela. Orduan, uste dugu benetan beharrezkoa, urgentea dela, neurriak hartzea esparru hontan ere. Garbi gelditu zaigun beste kontua da, bereziki gaztetxoek fikzioa bilatzen dutela. Eta uste dugu beharrezkoa dela arlo horretan apustu sendoago bat itea. Ikusi dugu apustu sendoak egiten denean kalitatezkoak erantzuna baduela, da behin baino gehiagotan aipatu dugun kasua izan da guazenena. Konsumoa aztertu dugu eta konsumoa erabiltzen den euskaldunen ustezko atxikimendurik esaz hitz egiteko, baina uste dugu bai hitz egin behar dela bai eskaintzari buruz, zer dan eskaintzen dena eta balizko publiko horrek ikusi alko lukena, uste dugu hori garrantzitsua dela. Bestetik, eta EITB behin baino sarriago aipatu baldin badugu ere, uste dugu Radio Televisión Pública Espainolak ere, baduela bere zer esana kasu hontan, ez? Ikusita EITBek bere ardura handia baduela, ikusita RTV-ko hainbat kanal direla gaztetxon artean gehien konsumitzen direnak, eta kanal horietan euskerak inongo presentziarik ez duela jakinda ere, uste dugu badala hori aztertzeko eta kontuan eukitzeko elementu bataz. Plataformena. Aztertu beharko da, plataforma horien konsumua goraka doa, berezikin Netflix aipatu dugu, baina besten konsumo ere gora doa adinean arabera gaina, ezen bata nagusiagoa konsumua handiagoa da, eta momentuz plataforma horietan euskara daukan presentzia nahiko mugatua da. Hala ere, plataforma horietan euskarak presentzia edukitzen hasi da honetan gure gaztetxoek badakitea adibidez Netflixen badagoela euskaraz kontsumitzeko bezalako edukirik horren konsiente dira, ez dira konsiente badakite benetan euskarazko eskaintza badagoenean, eskaintza hori badagoenik. Sare sozialei dagokionez, antzeman dugun orokorrean izan da, sekulako euskarazko erreferente falta daukagula. Eta euskarazko erreferenteak direnean ere, erreferente horrek ez direla ikusgarriak, ikusgarritasuna falta zaiela. Horrek konsumoan ez ezik, eragina dauka gaztetxoen jardunean ere, eta lehen aipatu dut alderen batek, bi mundu bereizi bezala agertzen dela, egunerokotasunan ibiltzen den hizkuntza eta teknologia berrietan, sare sozialetan ibiltzen den hizkuntza, bi mundu erabat ezberdinak baldin balira bezala. Sortzaile dagokionez, eta esan dugu, erreferenteak ikusentzunezkoetan ere behar baldin baditugu, euskal sortzaileen aldeko apustu sendo bat egin behar da. Erreferentzia horrek eraiki egin behar ditugu, uste dugulako benetan, arlo horretan utxune handia daukagula, eskaintza asko garitu da, orokorrean, eta itxaso guzti horren erdian, euskarazko eskaintza, nora ezean, edo, difuminatuta gelditzen dela ikusten dugu. Hizkuntza politikei dagokionez, orain arte baino, sendotasun handiagoz heldu beharreko erronka dela uste dugu, erabat eragiten da belako, gure gaztetxoen hizkuntza gaitasunean eta ohituretan hainbat eremutan atzera pausuak ematen ari direla begibistakoa da, datuek ere hala adierazten dute, eta beraz, faktore bakarra ez da, baina bai uste dugu benetan gaztetxoen hizkuntza ohituretan eta erabileran eragin handia daukan gaia dela. Eta, galdera bat badaukagu, hizkuntza komunitate bezala erantzun edo bentsa gure buruari galdetu beharrekoa, eta da, hizkuntza komunitate gisa, herri gisa, ikusentzunezkoen arlo hontan gure apustua zein izango da. Badakigu zaila dela, etengabean aldatzen den esparru badala, gaur modan dagoena, hemendik aste betera ez dela egongo,
baina gure eredua zein izan behar da, ez? Honi aurre egiteko edo bintzat euskerak bere presentzia nabarmena izan dezan esparru hontan. Eta guk esateko genuzkanak onaino heltzen dira, denbora zeneko justu gabiz, igual bigarren txanda... Apur baluzetzeko bada... Bueno, ez, erantzunen bat edo beste emateko zan, baina nik uste gure ondoriekin bat egiten zeben kontuak diela, orduan nahiagot igual bigarren txandari itxoin eta... Bai, beraz,